Urarika nintzela etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik. Begiak igurtzi zenituen lekutik atera arte, begiak igurtzi zenituen. Datorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian. Etzi datorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian. Eta hor, bigarren usaldia betetzen lehenengo txandako lau traineruak. Hala luchana. Justo, Hala luchana. Hala luchana. Azken metroak, Raspas eta Ibaikarentzat. ¡Ahí está! Ya está, bien. Une batetik bestera Txaloka, Txalo zaparada guretzat. Ja Raspas, ja Ibaika, eta Lutxana, une batetik bestera, Lutxana terrape helmugan izango duzue, hirugarren kaletik. Laugarren kaletik parkatu, hirugarrena sartu da, baina. Eta ja Lutxana tarrentzat azeratxuago gelditzu dira Luankoko taldekoak. Kolindre, San Pedro, Donostiarra eta Mundaka prestatu eta aurreratu. Eta beste guztia mesedez, beste guztiak urrundu estropadaren mutik. Laugarren postu beteko dabe, urruntxuagotik etorri dira honek, eta honek merezi dabe Txalo zaparra da. Haupa Luanko! Ja, entzutu zue, doinua, beraz, epaileek amaitzutzat emon dabe. ¡Vamos arriba! ¡Vamos! ¡Ay! ¡Ay! Venga, Mundaka. ¡Vamos arriba! ¡Vamos, Colindres! ¡Vamos ahí! ¡Venga, Colindres! Vete ya. ¡Vamos, Dillo! No la Mundaka. ¡Apa, Rubén! ¡A la Mundaka! Venga, Mundaka, venga, un dos. ¡Pierna, pierna! ¡Pierna! ¡Pierna! ¡Vamos al champán! ¡Vamos! Venga. ¡Ay! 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 Kolindresek bigarren zeba honetan nagusitasuna
nabarmen itxi dago. San Pedro bigarren, tarteak asko zehaztu dira, asko definitu dira. Bigarren ziaua amaitutzat emon da, eta 10 minutu 24 segundu kolindresek egin traineruak be. A ber, mesedez, mantzotu zuen ritmo hori, ze une batetik bestera kolindres ikusiko dugu, eta haren atzetik, bigarren txandako beste 3 traineruak taldearen txat. Amaitu dabe zer egina. Eta oraindik segundu batzuk etxeron beharko duguz. Minutu erdi pasautxu. Bigarren trainerua helmugaratu arte. Getaria, Ondarru, Lantxobe, Trintxerpe. Urreratu, irtera lekura. Horra bigarren trainerua, bigarren txandako bigarren trainerua, hor daukazue. Hau mundaka. Eta honepe amaitu ditu bere zereginak. San Pedrok despiste txiki bat edo izan dago kanporakoan eta hirugarren postuan gelditu beharra dauka. Halan dabe, duintasun osoz jarraitu dabe eta hortxe helmugaratzea, San Pedroko taldekoen helmugaratzea. Eta, une batetik bestera, Donostiarra. Ja, Donostiarra be. Urrundu baina... A ver, hau lotzagarria da. Antolatzaileak lehen esan dugu modura, jo eta zu. Halako herri txiki batek gainera, alegin guztiak eginaz, dana zuzen, txukun, joan dadi. Eta beti dago, Ondarruk izugarrizko laugarren luzoldia egin dau, eta bigarren postua, hortxe zibire postua, ez Getaria bigarren, hirugarren txalo zaparra dau, edarra benetan, laugarren luzaldian egitako alegina eta laugarren luzaldi honetan eskainitako espektakulua. Trintxerpe lastima, engantzatuta gelditu da eta bere txandako besteekiko. Epaile itxaron beharra daukagu, Urdaibaiko biosferak eskainitako bandera txalo hau danotzat, oioak entzuten dira. Eta Ondarrure Elantxoen jokatuan bandera.
Hombre, Nico, ¿sabes?